ardatz hartuta, Gorka Santestebanekin, Kulturzast. Gabon guztioi eta ongi etorri beste Kulturzast podcast honetara. Igande gaua da eta beste jautez behin kulturen inguruan beste gonbidatu batzuk izango ditugu. Euskaraldian bete-betean gaudu eta gaur, Euskaraldiekin nik uste zerikusia duen gaia baita izango dugu izpide. Gaur aspaldiko partez, antzerkien guruan solaztu ingo dugu, zer da antzerkia, zer egiten da antzerkia, nola da antzerki munduak, horre denena, ezagutuko dugu, Sirikara antzerki taldearekin. Sirikara edo irikara. Sirikara edo sirikara. Auskalo gaur ze izango dugu. Sirikara edo ikara. Beraz, azteragoaz, jarri doze eta hasi dadila ikuskizuna. Beteko 3. igandean, iluntzeko 9:00. Kulturzast. Buenen antzuleok, hemen txagara, Kulturzast podcastean, eta orain une batetik bestera, hasiko bai gara. Kasu honetan gaur Sirikara, antzerki taldea dugu, eta hain zuzen ere, Arantzi eta Luis dugu, Gabon bioi. Kaixo. Gabon. Zer moduz, ondo? Ondo. Bai. Bueno, bikote, zuenteko zer da antzerkia? Bueno, bat izalik kultur ekintza bat, eta zemait lan komiko o seriok gustatzen zaiguna egitea. Bueno, holako zozer. Eta gero azkenen antzerkik ematen dizu jokue pertsonai ezberdinen oinetakotan sartzeko, ezta? Bai. Pertsona ezberdinek, izakera ezberdinek, interpretatzea, aztertzea, ez? Pertsona horrek zeatik nola jokau.
bueno, ematen dio joku hori. Joku ematen do, bai. Joku ematen do. Eta, bueno, gutzako antzerki azkenen da, antzerki taldea da gutzako, ez? Batik bat, osatzen duen taldea. Osatzen duen talde honek azkenen famili txiki bat. Ja, desente damatzeu alkarrekin, da ja, zautzen ga, ja, elkarre zautzen ga, no? Bai, urte batzu amazio eta ezkenen nahi gabe ere, ez da? Nahi gabe. Bai. Ta noiz hasi zinaten antzerkian biok? Oindala 11 urte, sango nuke. Egin duna, aurreneko egin duna, seguran? Bai. 11 urte. Hasi erea, izango zen, dela 12 urte, bai, buelta hortan, bai. Udaletxetiken eskaini izan tailer moduko bazan, antzerki tailer bat, eta, bueno, herritarrei luzatue, eta, bueno, antxe elkartu ginen, eta hasi izan gure abentura. Hoxe, aventura. 11 urte bintzat irando. Bai, da. Bai, eta 11 urte hauetan, gogaten zate, ze antes lanekin hasi zineten, o izazen taller monko bat, edo... Bai, hasiera izan zen, 11 urte barru, 11 urte pasata gero egin behar deunakin, ez da izenik emango. Ah, vale. Baina, orduan berriro hori antzestuko deu. Eta gero bitarten pasatu dien urtero, festatako, etxe gendun antzerkie, geoke preparatuta, humorezko antzerkie. Bai, normalen herrin bueltan, izatezan, historia esmatzen geoilari lanetan, personaje pixkabila berezian txekok, eta esketxak edo, bai. Esketx batzu gehiago egin utzen, eta humorezkoa, herriko jendekin pixka sartzen ginen, batzuk gai gustatzen ziten, beste batzuk gai zain beste, baina, hola. Bai. Hola pasatu dugu, urtero bat. Hori da. Eta honekin ja, zemain damatzeu? Bai, pandemia gara. Oita iruntik, obra honekin. Bai, hori da, bai. Hau 2023ko abendun. Abendun, lan gindun, seguran. Antzerki beha tailerrak, komentatzen nahi ginen, geoke asmatze ginuzten, guk historio sortu, gidoilari lanak gaukit egin uzten, eta antzesle lanak bai, orduan, nahiko garbi gendukeun, izan martzala zerbait humorezkoa, euskera bultzatuko zuna, eta batipat, festatako kompromisoa gendukeun antzerki lan bat prestatzeko. Pandemia garaien euki gendun hor geldialditxo bat, baino, arrezkioz... Ordu nahi gen jutzen, esketxak? Bai, baino hor geldialdi bat euki gendun pare bat urtean edo... Baina esketx batzuk egin jutzen, pandemia garaien ere, baino... Ez ginen elkartu, festangatik eta, gelditxuta egon zandena, eta... Baina gero, oaingo zakin hori hasiko ginen hori, euskara taldekok beka bat bezala sortu zuen, eta hori guri eskaini ziguten, eta orduan gioia eta zuzendari, eta hori danak gure handia parte egin behar izan ditugu, pixkaz, serioxegoa zalako, eta, hola, Bai, hoi 2023, bai, 23 ingendun, bai, baina hasiko ginen 2022 edo 23 urta, zean, udaberri alden igual, eskaini zigoen hitze eta irri euskeraz elkarri, euskera elkartek, beka bat eskaini zigun, eta beka horrekin, bere proposamena izan zen euskera eta batipatitanoa bultzatzeko antzesla bat izan martzala. Eta horren bueltan beka bat eskaini ziguten, eta horrekin ja ikusi gendu, bihar gendula gidoilari bat, eta... Gidoia bertzala, eta zuzendari ere bai, eta mirari... Martiarena, eta idoia hori gioilarie, mirari, eta idoia uranga zuzendarie ditula, hasi ginen, 23, debute, eta arrezkeo, bastante, 20,
24 emanaldikin itxiko dugu. Bai. Nola izan zan harremana Miralita Idoiakin? Hori, nik uste olatzek bai, taldekide batek ezotzen zituen, bazun harremana lehendiken, eta, bueno, bere bitartez kontakton jarri ginen, eskaini, bueno, kontau zitzaion pixkat ze asmo zeon, eta bueno, hasiera baten Mirarikin, elkartu ginen, Mirari pixkat aldear ezagutu zon, ideia orokorra eman zitzaion, eta gero hasi izan ja, antzerki obra prestatzen, da? Eta gero behin lana prestatu zanen, Idoiakin jarri ginen, baita ere harremanetan, eta Idoiak, prest zeon, gukin lan iteko, eta laxen hasi ginen. Bururik makurtu gabe eta indarrez gainezka Urrez apaindu ditugu. Eta zergatik Xirikara izen burua? Xirikara, ni pelota mundun ibilitako neok, pelotari izan dakoa, eta gure butikotan bintzet Xirikara ibiltzen genduan hitz hau, bazean txapagain fine eta pike jotzen zona, taula Xirikara. Eta hortik apartek xiri sartzen, umorea, holako, zea nola zeuken, eta, bueno, izen batzuk ibili ginetzen, da izkenen hori aukeratu izan zian, Xirikara, hori xe izan dek, baina, ITBA, seguran bintzat erabiltzen dek, bueno, erabiltzen genduan, eta nea dinikok, eta zarragok bai, hitz hori erabiltzen genduan, oain ez ziat uste hori ibiltzen, Ez. Txapagain, txapagain. Zentzortan, bai. Txapagain ere bai guk, baina Xirikara zian ondio finagoa, da pike sartzen zana, eta hola. Oso, no? Eta zemen bakideza eta lehan, Luis? Zazpi? Zazpi gaituk, zuzendari eta gero argi eta mikro eta hori besta bat ibiltzen diau, azpeitiko bat, Jon Agirre. Teknikari lanetan, baina antzesten deunak zazpi. Eta txibaten diate edade diferentekok, ez? Edadek? Bai. Bai. Desente. Koska handie. Hasi oita zerbait eukoitxo? Oita bost bat, oita bost, oita sei. Oita bost, oita seikoa, neska gazte bat. Eta atxonani ja laro gila gertuatzen. Ondo eta ondo talde majoa zeate, ez? Ondo konpontzen dezu bat ostari. Laguntza ukitezue den artean? Elkarrekin? Bai. Bai. Ez te faltatzen hori laguntza. Geo kazkenen dena deunano artenin behar izaten dugu, eta danon laguntza behar izaten da gaina, zedigen guk antzerki bat, moitu behar gamakoitzen material guztie daukeu moitu beharra, eta hor ez daukeu inor guri ingo diotunik, guk geok daukeu inbeharra dena, así que... Ni erropa aldaketan nahiko tarte batzuk bazuzkat oso botzak, eta prakajazten laundu iketziaten pentsazak. Atzo gotzez desan izun, eozinek ez daukezun lujo hau, baita alkandorako botoiak lotu. Dana lotu, eta bueno. Bai, denboraz larrian txada jenen, estunetan. Denbora eta oso justu biltzen hau, eta hor bi neska botoia lotzen alkandorako. Eta bi prakajazten, behin gata.
Eta ensaioan nola egiten dezute elkartzeko? Honek gainitzaio WhatsApp ez bidez. Bai, horri jendeu, agenda hor daukeu prepauta, eta bueno, bakoitzek aldeunen, azkenen, karo, bi jubilatuta dauzkeu, eta bestentiko guzik lanen gabiltza. Orduan, bakoitzen agendan arabera, saiatzen gea, tartekateatzen, eta ahalik eta gehiena noiz elkartzea dauken, hortxe, baina, izan daikela, atxaldeko 6etan bezala, gaueko 10etan, aizkenen aldanen. Lehengo obrak gioi eta gehitxekin jutzenak, igual gaueko 10etan, edek lanetik librazetzanen, afaldondon, eske familia daukeu, ume txikik, orduan norbeak, aizkenen egokitun behar izan geha danok, daukeun inguru horta, eta errelegotan dabiltzenakin, eta azkenen, moldatu inbehar. Bai, eta gainera, hori fruituak ematen ditu, Bai, nik usteat baietze, gaina berriro ere udala jarririk antzerki eskola bezala jarririk, eta umeekin, eta idoia bera, zuzendari bezala hartuta, berak erakustentziek, eta umeekin aidek lan bat egiten. Eta horik ere debute ekainen ingo San Juanen gurutako, Olen hausio igual. Kurtso bukera bezala. Danak koinzitzen do, baina bai, azkenen tailerra da gehien bat emoziok eta lantzeko tailer bat. Tailerra da, eta bai, gaztetxoke bat zozte. Bai. Elkartu dira parkeko aulki utxea, askatasuna harrapaturik adar lotuen artean, barre txikien auskortasuna, zoriona da funtsean, barre txikien auskortasuna, zoriona da funtsean. Bueno, eta estreinoa egin zenuten abenduari duan, 2023an, 2023, bai. Zopa Zopator, segurakoa zopa jalea zaretelako. Zopa jaleek, zopa. Nola juntzaren zen, ni badakit bi emanaldiak egin zenituzten? Iru? Iru ezkenen? Bueno, aurrenengo egunen bi emanaldi ingin uzten. Aurrenengo egunen bi emanaldi. Bata besten jarraien, eta gero handik bi asteta esango nuke, hirugarren emanaldi bat eman gendula, bai. Hiruretan oso beteta. Bai, karo, aurrenengo bitan gelditu zan jendea sarrera igabe, eta horregatik erabaki zan hirugarren emanaldi bat ematea, eta bai, halaxe izan zen. 3 emanaldi seguran eman genituzten, bai. Eta zein presio segurako jende ikustea eta... Bueno, ona, gaina familiko, bilobak, bueno, danetik kutatzen da, eta bueno, badare, estenako la komikoan txekauk, eta bueno, jende bat harritzen da igual, bueno, jona hola ikustea, baita. Bueno, baina
nik uste harrera ona izatzola. Bai, herrin beti oso babestuta gaude, baitare, herrin oso eskerrenoeka jendea da, eta bazkenen gu ez gehala onta dedikatzen, eta jendek ulertzen do, eta bueno, beti asko eskertu da, antzerki egin izatea, eta iten deun lan hau dana, ezkenen gure denbora libren, eta antzerki honekin ere, berdin, oso babestuta, eta eskerronekok. Bai. Auspo izango zara, ni zure babestokia, gaitzezitz, etorkizuna berreraiki, gaitzezitz, dena alda. Bueno, eta zopa antzeslana historia zer da? Itanoa aztertzen da, o nola izaten da historia? Bai. Hori, gaina, arantxi kontako izobeto, be. Bai. Arazo bizatik jut. Bueno, antzerki lan honen helburu azkenen da Itanoa bultzatzea. Eta batipat, bueno, toka eta noka baino batipat noka. Zeren, bueno, zoritxarrez, geroz eta gutxigo hitz egiten deu ika, eta batipat noka da geozta gutxigo erabiltzen dana. Orduan, antzerki honekin indar bat eman zaio bai noka eta bai tokai, eta horren aitzaki horrekin histori bat, bueno, segurako baserri baten, astebukara baten, retiro espiritual bat. Esan dana kontau. Horre arte konta daike. Ez teu gehiago kontauko, hortxe. Eta horrek gertatzen dan historia. Presio honegi egoa lotxarra, izaldik bestalde, baina hortxiko dugu, baina hor jakiteko, situatzen juteko, nun izan behar dan. Hoi da, eta zelburukin sortu ezue antzeslan hau? Hoxe da, azkenen helburu hori izan Itanoa bultzatzea. Lehena komentau deun bezala hitz eta irri euskara zelkarri euskara elkartek proiektu hau eskaini zigun, aizkenen beraiena izan da, esango nuke idea. Beraiek eskaini ziguen, antzerki prestatuko gendun, Itanoa bultzatzeko, batipat noka bultzatzeko, eta antzerkia izan zedila hori gehiengo baten ika. Eta beste helburutako bazan, bueno, seguran ikia baino ahalik eta herri gehien eta zabaltzea. Orduan, horregatik jarri ginuzten mirari eta idoia lanen gukin batea, azkenen gutzako pixka desan responsabilidade handie da, eta herri mailakoa, ez da, orduan, bueno, lanketa berezigo bat, merezizola iruditu zitzaigun, eta horregatik, gidoilari bat, eta zuzendari bat. Prozesua, azizinetetik antzeslana arte denborazko pasada? Zazpiot hilabete, hori planteatu eta hasi ginen saiok eta hola? Aizkenen txaiokin hasiko ginen 2023ko udaberri nola hasiko ginen, edo uda baino. Azaron, noiz egin duen? Azaron, abendun kiru euskera unekin batea zatu guen. Euskera unekin batea. Eta, bueno, nik uste proposamena 2022 iritsiko zitzaigula, eta lantzen hasi ginenetik gioiain, eta bat eta beste, bai. Antzeslan hau ulertzeko errasalda, euskaldun berrentzako joan daitekin zutera, edo konstatuko zaila igual pixkat. Ika eta eiken da, eta bestatzuk nahaztuta, orduan dau, danetik, neska ika eiken diena, eta ez daki, toka inez, eta badau, nasketa badau, Itanon bersio ezberdinek. Bersio ezberdinek, hori dek, jendek ikusteko, nola hitz egiten deun. Toka, noka, eta ika inklusiboa ere erabiltzen da. Eta, bueno, buelta hortan. Euskaldun berriedanak
ari jarraitzeko arazoik ez dago. Ez, bakarrik. Ba, igual behar badaguk askotan, azkar hitz egin deu, eta igual pixkat horrekin igual galtzea, baina bueno, ez, inungo arazoi gabe, nik usten dut. Euskaraz ulertzen bali badu, ulertzeko arazoi gabe. Eta antzezlana beti barruan egin duzue o kalean bai? Bat kalen. Bai? Bat kalen zein... Baliarrainen, hori da, Baliarraingo plazan, egia da. Ba, Elizan egin edo, eskaini zioten Elizan egin edo, eta, Elizan ekintzon, eko, ekintzon, eta etzikun asko gustatu, eta plazan, badau kiosko bat, eta oso politxe, plaza ingure, oso politxe dauke, eta antxe egin duen, kanpo beste egin dara barrune, ditu ala. Bai, Idiazabalen, polideportibo ningen duen, bai, ane mikrokin da, hola belinen, eta gero behasainen kaleen behar deu. Oandik erabat lekue ez dakit adostuta daun, baino seguruenik izango da plazapen. Plazapen, bai. Erauskin plazan ere planteatzen naizan, baino, bai. Erauskin plazan esaten da, baino, hori libre, baino, beste hau gutzakore. Bai, bueno, haber nun erabakitzen den, eta, bueno, bai, esan dakoto ginen. Erauskin plazan kaminoare gertun, jendea. Bai, trafikoa. Bueno, pentsatzen izango da. Bai, soinu aldetik ere. Pikan hilokin ibiliko gaitu, eta terpe segura asko plazapen izango da, oain diken ez diguta erabakotzen. Esan behar dizue, plazapertan jende asko mordo bat ibiltzen dela beti. Bai, jein den movimentu bai. Ordu, igual. Bai, mikrokin haber, zentzuten dan, horrek, bai, normalen ez deu iken mikrokin antzokitan da hori, antzokitan daula, baino, libre, fuerte xego, baju xego, baino, konpontzen gaitu. Baina, bueno, haber zen muzateratzen den. Bai, orain arte egon zeate beraztegin, esan zuen Idiazabalen, bai. Non egon zeatola esaten zute, herri hau asko disfrutatu dugu, asko gozatu dugu, danak elkarrekin. Baina danak, Markina Xemeinen. Markina Xemeinen, bai. Eliza baten ingen duen. Ingen duen, azte bukara zertzen. Bai. Ostiela junda. Larun batetik igandea. Etxe bat alkilatu. Nekazal turismo horitako bat. Eta danok, zuzendari eta danok. Gebilari ez, baina zuzendari bai. Eta egin duen, eta bueno. Markina Xemeinen. Gau pasata guzi. Oain dana ez hemen kontau, Ez pasa, kanpon. Hori. Ez gendu nahin, parrandea txiki. Bizkaian, hau entzutea, bueno, haiek igual Markinas hemen, bueno, igual oituta egon dira, ez? Bai, galdetu gendun, Bai. Galdetu gendun, haber, ulertu, euskera, gipuzkoerakoa, hemengoa, eta esatzen ez ondo, ulertu zuela, ondo ulertu zuela. Bai, a ver, ez berdine bai, baina, bueno, ondo, bai, ondo. Arazi gabe. Hanez dune, Elizan egin duen. Eliza txiki baten. Elizak estreina ditu, bai, baina gehiago. Atzore, bai? Atzo Oñati... Oñatikoa ere, Eliza kulturetxe bat zeina. Konbentu edo Eliza. Eliza moduko bat. Usted konbentu eda... Konbentu izango zan, igual. Bai, oso polite, oso kuriosoa baita. Beste baitxene bai, ala. Mutillon ingen duen, baino hasiera baten Eliza ningotezan edez, baino aizkenen ingen duen Elizeko pertikon, bai. Eta... Eliza maten izan otegean. Gogon, bueno. Osea, ia dena Elizatan... Alegin? Alegin? Alegin Elizia zehonatzeko. Bai, ez, baina ura antzokie ezan, Paren dauke Elizea. Baina atzekalden ez zion altarea? Alegin, ez. Ez? Ez, alegikoa ez. Ez,
Ez, nik uste egin zenuten, ez, hori urte hurrenan baten barruan, ez, antzerkiko alegi... Bai, haidi egiten topaketa, antzerki topaketa haidi egiten. Alegin, bai. Eta hangoa zan, zea da, antzoki txiki bat, baina ez, Eliza ondon dauke, paren. Nik esan altara, orte zeuken baino. Atzo bai. Eta, esan duzu, urreko astezkenen behazainen izango zeatela, leku gehiagotan, o bezenekin ja amaituko duzu, Ez, behazainen asteazkenen ingo deu, ostegunen azpeitin, ostiralen ataunen, azpeitin, non? Zoreasun o San Agustinen? Nola? San Agustin izan daike? Igual San Agustinen, igual bai. Hor bai Eliza moduko bada, izan leike. Gu daukena, hori kontaktoa egiten donak, guri pasatzen diuna azpeitin. Hola gitzen, gero azkeneko momentu noagoatz eta... Baina esan donen San Agustin igual hor da, bai. Eta... Ataunen? Ataunen ostielan daukeu, herriantzokin. Eta bidanin. Eta bidanin. Iganden. Etxu. Bidani goiatz. Eta horrekin? Nahiko. Horrekin bukatzen, jarri gendun, epe jarri gendun, tope jarri gendun. Gere artean ere, aste bukaera eta jende batek, eta azken finen nun baiten jarri beharra dakezulako. Buga bat. Eta gaina, horti bizi bagine, segituko den du, bizigia, baina zortik. Eta hort bukatzen du maietzen, daukegu ezea jarrita, eta hor bukatzen du. Da, urrengo urte jarraituko do, edo beste gauza bat? Taldeek. Bai, noski. Aigia. Emanaldi berri bat egia, prestatzen. Emanaldi berri bat. Urtero zela, San Juanetako... San Juanetako egia prepatzen. Bien saiotan. Bai. Oseak, atope zaudetez. Atope gabiltzeko. Oso, no. Profesionala bagine bezala. Bai. Serio asko, eskutza. Oida. Baino ez zure kulpaz. Bueno, paradaen aurretik, bi abesti eskatu dizuet, baina paradaen aurretik sorpresa badugu, ea ezaguten zuten ahotsa. Kaixo, xirikara netzako antzerki talde bat baino gehiago da. Xirikara goindala urte gutxi 2023 sortu genuen, zopa antzeslana dala medio, baino aurretik ere segurako humorezko antzerki taldea bezala ginen ezaunek, eta sekulako familie sortu deu, familie txiki bat sortu deu, 25 urtetik hasi eta 69 urte bitarteko kide gaude bertan, bakoitze arlo ezberdinetatik etorritakok, eta horrek sekulako aberastasuna eman diola uste dut xirikarai, eta baita ere esango nuke xirikara izan dela segurako humorezko antzerki taldea pixka eta uspotzeko proiektu bat. Pixka bat taldea nora izen ez dugu esango, baina pixka bat itzalita zeon, eta xirikarai esker eta zopa antzeslanai esker berpiztu indan talde bat izan da, eta aurrea beida ere lanen seitu nahi duen talde bat, eta emanaldik eskaintzen herritarrai umoretik, euskeraz, eta umore honez. Eta zesangoet, oso eskertutan haula, talde honen parte izatez, sekulako taldea gehala, eta jarrai dezaula, holaxe, urte askon. Hoi, zer? Zer, Luis, esan? Urte asko zatek eta... Urte asko. Zezke hauiak bizkar gaien, urte asko. Vale. Bueno, eskerrik asko olatz, Bueno, eskatu izuet bi abestita bat, Euskal Herrian euskeraz, osko rirena. Zergatik abesti hau?
zuentzako ze zenido abesti hau? Ze hau aspaldikoa da, Luis? Bai, aspaldikoa, baina ongi ore, gaurko eunen bai. Tokatzen dana, nik uste diat, Euskal Herrian euskaraz, bituzte burrukan gabiltzet, bai. Euskaraldia. Aspaldi ditik. 15 Euskaraldi bat, bai. Eta euskera indartzeko, eta horrek esan nahi dike badaula ondio arazoa euskerarekin, o badegula. Euskerarekin jo etxesteunakin, jo. Bai. Entzuko dugu abestia, eta gero antzerkeri buruz itengo dugu, eta anedota bat kontatuko zuen, ni baita antzerkian agor bueltaka. Kontatuko izuen nire gauzatxoak. Osondo. Venga, entzuko dugu, Oskorriren Euskal Herrian euskaraz. Eta hitzaren ardatza.
Kulturzast. Badakizu, gau hartatik, ezin dut beste, ezertan pentsatu, barkatu. Deabruak guztiok dauzkagu, aizu, erreko gera badakit, aizu. Hori bai, bestan beti alai, zagardua eta krisala, diana, eta berba batzuk denian edana. Hori bai, bestan beti alai. Bueno, eta nola ikusten dezute antzerki mundua? Ze horre klaseak egoten dira, Bai. Bai. Antzerki esango nuke izen ezagunek eta dienetan igual profesionalak bai. Eta gehiago erakartzen du publikoa. Bai. Eta, bueno, bigarre... Gu bezalakok, atzore, pixka gehiagoita mar, Bai, jendea gehiago kostatzen da gerturatzea. Bai. Bestela, ikusten da, antzerkik gaur berrian bertan sartzen bali maiz, ikusiko dek antzerkik zenbait herritan dauden. Antzerkie. Bai. Eta herri txikitan, bai, Bai. Gure emun, antzerki zale horiko antzerki gile horiek gure muko izango dira pentsatzen dira. Amateurrek, betire. Amateurrek. Publikoa limitatu dauke, baino, bueno, dena den, nik egizan, alata guztiz egu amateurrek izan da, oso gustuan hau gerturatu dan publikoken. Bai, herri txiki, askotan herri txikitan, publiko gehiena gerturatzen dana izaten da. Propaganda eta kampaina etxeko xamurra guadalako oso... Bai, edo igual herri handixegotan aukera gehiago daulako, beste kulturrekintza gehiago darelako, eta jende igual gehiago banatzen da, ez? Bai. Gira nik, bastakit, bi urte dola izango da, bergaran jardun ia seguran bezala, bergaran jardun euskal elkartea, zizan antzerkia pizka zabaltzen, eta pandemia aurretik ibinintzen, ikasteroan, justo ikasturteo oso ez detegin zegatik bajan egon naiz, ni oso gustora juten naiz antzerkira eta disfrutatzen dut eta hori balio dit baita ez bakarrik antzerkiteko beste igual aurkezpenak bertxotan ere baliatuit baita antzerkia, ze klaro, antzerkia ondo dago, baino hor egon bar da jendeen aurrean, eta batzuk esatu dute, nik kristor duri jartzen naiz, kriston lotxauket, antzerkik launtzen do hortan, launtzen do. Baina, nik uste jendek esaten, netzako bildurre gehiago dala, baina, pixkat poratu ezkeo, ensaiok eta txituzu, ikasten duzu, memorizatzen duzu, eta gero habilidade pixka behatzu, interpretazia nola interpretatzen duzun. Baina, gehiago dala nik usten dute, prau bestolako, Baina, bueno, antzerki beak tailer bezalare asko launtzen du irikitzen. Norbeak bere burukin konfiantza hartzen, eta bildur esteniko hori kentzen. Orduan, erraminta bezala oso ondo dau antzerkie bea. Modu pertsonal bateako. Gero antzerki bea interpretatzen, hor bakoitzen habilidadek. Habilidade hor dago, Eta ikasi jendala, eta ikasi jendala baitare asko ikasten da. Teknikako, Bai. Zelako antzerkia gustatzen zaizue? Ze, karo, daude antzerki humorea, dago dramakoa, dago serie antzekoa, eta dago eseriteko eta loa hartzeko ere bai, Nei,
Humorezkoa gustadezat. Bai, Nei humorezkoa gustadezat. Nei bai. Bai. Baino. Hoi da. Antzez, antzerki obra bat ikustea, ikusi ditugu. Bai. Seriok, eta batzutan kezkaute izten bai. Betxu. Alkarrekin ez ginen. Bai. Eta izten da, Arantxi, hau, zeiru izan, enteik alde, no ze? Ni geldituna nola zehantzen da. Kezkakin nola geldituta bagaude. Karo, gero uste izula gogoeta bat hor, ez? Igual oso garbi ez dizue esaten, baina gero norbeak bere interpretazioa, ez? Eta gero, koño, hau esan, hau zian, hau takar. Zan aiotezon, horrekin. Zan aiotezon, jode. Bai. Oieke oso ondo dare, drama, adidez baita ere, drama historikok ere bai, seguran beste talde batzeak histori... bai? Lantzen dona. Bai. Histori, bai, horreiz zeitzen dona. Bai, ez nahi zeko etzen izan, eta horrekin eta bueno, historiko. Bai, formato diferente die, eta danak, oso. Asko, umeek eta danak implikatzen dituna. Bai. Eta, bueno, diferenterik, antzerkie gustau itxentzitak, ordon? Era bateko bestekoa, bat geixo bestea, baina nik humorezkoa, nik uste dut humorea danoi falta zaigula. Guk ikusi deuna gaina egin ditun tokitan, jendeek jode gustora hartu du. Bai, gaina gure umore simplea da. Bai. Eta asko pentsau beharri gabekoa. Bai. Askotan izatea, eseitzen zara eta pentsatzen da, ostirali juntza larun bat, jarri, esei, eta asko pentsau be, tarte ehar pasatzeko aukera ematen dizuna, hoxe da gure antzerkie. Eta, bueno, jende disfrutau dezala. Eta tarte hoi, ona pasatzen bali gutzakore, zepoza. Jendek ire humorekin kolaboratzen baldin bado, hori gehiago. Bai. Bueltan jasotze hori. Bueltan jasotze hori disfrutatzen nahi dela eta antzemate hori bai. Azken antes lana ikusi dezutena? Nik Arizona, ezkenekoa. Zei duitu ze, ni aurreko esten ikusi nunzu Marragan, eta iruditzen zitzaidan, gaina ezaguten dut Jon Plazaola eta itzibe Garmen den jaba, gainezke ez dakit ofrikin aizela, ofana aizela, beti ikusitut beraien antzeslan guztik, eta beti ikusitut estreinalietan, ez dut ikusi hortik beti eta beti ateatzen ez Kriston Parrek egin da. Baina guaikon ez da bazeuke dramare. Bai. Bazeuke serioa dek, eta gaurkoa gaina. Estatu batutan gertatzen dan gaurko gaiedek. Politxe da bihin arten dauken konplizidade hori. Norbea atatzen zaion grazio hori. Baina gaie mamia hundikoa da, eta gaina, bueno, nik espero ez nuna zan. Ja, ni ez. Sorpresan harrapatu ninduna. Markatzen dona. Gai potentek lantzen ditu. Gai potentek. Bai. Gaina bukatzen da bezala bukauta. Bueno, gehiegi etzazue baina esan, aderbaten badaun ikusi be. Bukatzen da bezala. Bale. A ber, spoiler rematuen eben. Hor, txiko deu. Gaina ez aldau, egunotan... Tolosan ez aldau, Robiarro. Bai. Hortako egunotan, bai. Eta zuarentzi? Bai, hau ikusitan nauken, ze ordizik eta behaseinek urtero egiten dute antzerki garaia. Bai. Eta urtero bono hartzen dut. Bai, ni ikia gustatu baina ikuste ikera harri gozatzet. Eta urtero, bono hortan 8 emanaldi jartze dituzte, txandaka, hilabetero normalen, lau bat hilabeteko epen, normalen egoten die 2 emanaldi. Behasain, ordizi, zehatuz, txandakatuz. Eta Arizona ekarri zuen. Ez daitu ordizino behasainen, baina ikusi non, bueno, morgoxka bat ikusi. Azkena ikusi detena erderazkoa izan zen, nahiko, hola, izenburu, bai. Gaina, apunta binde bitu. Ni flores, ni funeral, ni cenizas, ni tanta. Osa, dezuna, hau, ze ote.
Eta ondo zeon, ondo zeon. Bai, gustatu zitzaiten, benetan baietz. Euskera, ni antzerki euskera zalegoa naiz, baino, bueno, aurre primera. Eta gaina askotan ikituzte antzerki bea euskeraz eta erderaz. Bi hizkuntzatan, bai. Eta, bueno, oaingoa, hau alato gauzan, eta segura asko euskeraz ere igual ingo duela. Igual laiko diela iten ningu. Hemengo taldekik. Bai, euskaldunak, bai. Eta, seguro ingo duela, bai. Ze baita, bueno, ez que menos garen, ez dakit oituta garen, ze, klaro, gu juten gea, antzerki euskez eta gero, erdera zentuten dut, eta pixkatarra horiten da, Bai, bateze ohituta gauden aktore horiek euskera zentzuten, ohituta garenak erdera zentzutea. Bai. Adibidez, zeak, Aitziber Garmendiana esnearen kolorekoa, hoi erderaz ere egin zuten, eta, ostras, esadezu, raroa ikustezu, Aitziber bat igual erderazko papel hortan, baino, bai. Eraman kokatu da berriz gure lehioan, tanik zuzatxut besotan, gure derra bera bezala gauerdi bare hortan. Amaitzera guaz, pizkanaka, baino, azken galdera, zuek uste duzue jendea juten da lantzerkira, ze, karo, kontzertetara jende mordoa juten da. Baino antzerkira ni batzutan zalantzauket, o juten da jendea igual ezagunetara ze antzerki pilo badago. Mota diferente dago, Euskal Herria guztian. Antzoki oso na daude, eta oso antzerkiona daude. Baina zue bezala oinatin aurrekon 30 pertsona. Ez dakit, hori nola ikusten zuek? Oso zaila ikusten da, profesionalo, aktore onak dienen da fama daukenak balima die, horrek jenean, Vitoria Eugenean, Antzokizarren ikusi non Arizona. 300 segidon, 3 lau. Bai. Euskeraz, eta dala tope, beteta. Bai. Gu juten bagia, gu guztegu beteko. Beste tuzte. Ez. Egira baita ere propaganda, sare sozialak, hor lanketa in behar dela, jendena iristeko, Eta ze antzerki oso onak ikusi izan ditut, baita ere, behasina etorrita igual, eta oso jende gutxi, eta harrituta, jolako antzerki zea bat, eta nik uste, orduan, arrazoia zela, etzala behar bezalako publizidadea, ino etzitzaiola beharrain bestekoa eman, eta jende gutxina iritsi izan. Zezan, oso ona, zintzen, altxasu eman aldi izaleike. Bai, eta behasina nintzen, eta oso jende gutxi. Nire du petatzen altxasu hain jende gutxi erakarako zuen. Behasinen, bai. Behasinen, etorri zanen jende gutxi izan. Bai, eta pena bada, gero segulako antzerki obra da. Eta, en cambio, bueno, esa dizut, antzerki gara hien dauten da, ia tope oten die. Hor ja jendea, bai da, o kontzientzia eta gaude, oztakit, oitxura bezala, eta hor dizi behasengo aretok ia gehienetan beteta duten die. Netzako ona da, ze hori, urteroko horrek bultzau ikendo, eta... Ja, unu gartu eta... Bai. Legin bertan ere, lehenko, egun, inguru, eta hori gu aurreneko ginera, pentsatzen dut, azte bukarantan, beste berriz, eta lau azte bukara hola ditu. Bai, esan zone... Eta, amanko dola jende. Bono moduko bat baitare zeukela jarrita, eta... Eta gero, puntuazio keman, valorazio bat, eta sari banaketak, eta hola zozerrio. Ez dakit nola. Eskala bat egin behar dutela festaka la bat ekain aldean. Bai, izan leke.
Eta, bueno, aizkenen da, teknikak die, antzerki bultzatzeko eta jendea emateko. Bai. Beste gain oroitu naiz, ez dakit ezagutzen dezuen, bueno, euskeria da, euskeraz asko ez da egon, niri asko gustatzen zait farandula, mikroteatro badat, Donostin justo, eta bakalean pizka gora ju, eta hor dago, bai duzalat direk, claro, dire, antzerki txikit, jende gutxentzako, igual 5 pertsonantako, baino, kristo ondo egoten da, ze oso jende gutxi egiten da, eta da, etxeko bezala, eta jende asko juten da, aktore asko, ez profesionalak, oso semi-profesionalak, eta bai. Pentsa guri etzigoteko txain, ordu noin dio ere faltaziko. Horre. Auskalo. Ez que mikroteatroak motxak izateie. Bai, eta zuenen gure luzea da. Bueno, luzea, ordu bete bueltakoa da. Ordu bete bueltakoa. Ez da. Hola utziko dugu. Hor. Nibo pixkate maneken dien, bale. Hola utziko dugu. Bueno, Igui Sarantzi, ordu aldu da agurtzeko, eskerra bioi, hemen izatatik, eta antzerkin guruan solazkide izatatik, gomertuko dugu, bai beha zainen, Ataun, eta ez zuen? Azpeiti eta Bidani goiatz. Eta Bidani juteko, animatzeko, eta bestela baizu, igual entzuten dute elkarrizketa hau eta aurreko ikasten deitzen dizuete Nafarroatik. Auskalo. Asimerko da gordo, bale, preparatzen. Eta bukatzeko, Euskorriren Aitorren hizkuntzazarrekin gurtuko dugu. Mila esker bikote eta... Eskerrik asko zuri, Gorka. Bai, eskerrik asko. Eta zer bezala, segika kamaten. Hori, saiatuko ja. Berdin, Vale, agur. Aio.